Eskola estalde Zirzar Publiko bat eta bere nahikoa Euskararen ere bat eta bere nahikoa Okora publikoa. Aurten D ereduak 25 urte egiten ditu Burlatan. Hori dela eta gaur Ermitaberri ikastetxera hurbildu gara. Hemen aurkitu dugu guraso elkartea bileran ez dela, eta hemen gaude guraso elkarteko lehendakariarekin. Eta galdetu nahi dizugu, zuretzat zein da gurasoen papera gure eskolan? Bueno, gure eskolan beste eskolan bezala umeentzako lan egiten dugu, eta publika denez, muga fisikoen kontra borrokatzen dugu, eta hori. Eta euskal eskola publiko bat denez, bai, gure jarrera denak euskararen inguruan antolatuta. Ongi da, eta Burlatan, momentuz D eredua ikasi dezakete gure seme-alabek ez da, baina beste Nafarroako beste tokietan, hezkuntzaren legeari esker, hori ez da posiblea, zer beritzu zuen? Bai, hezkuntzaren legea aurten, uste du, 25 urte hurrena, bete duela, eta inor ez du osatu. Oraingoan hemen gaude euskara ikasten ari diren gurasoekin, eta galdetu nahi zuek zergatik animatu zarete euskara ikastera? Nire semea ikastolan hasi zenean, ni animatu nintzen berarekin hitz egiteko. Nik Rosa bezala, nire alaba hasi zenean ikastolan, nik ere animatu nintzen, eta ikastolan oso erosoa da. Eta zuek ikusi dugu zergatik animatu zareten euskara ikastera, eta egiten duzue zuen seme-alabekin? Praktikatzen duzue? Etxean bai. Etxean nire seme-alabei euskaraz hitz egiten animatzen gara, baina kalean ez. Nire lagunek ez dakiten ez euskaraz, orduan nik ezin dut beraiekin hitz egiten. Batzuk hitz egiten duzu? Bai, etxean bai. Eta batzuetan kalean nire barriarekin euskaraz hitz egiten dugu. Eta bukatzeko zuentzako galdera, nola animatuko zenukete beste gurasoak euskara ikasterekin? Euskara zaila dirudi. Jende guztia esaten du oso zaila dela, baina leku guztietan mintzatu behar duzu seme-alabekin, lagunekin, eta telebista ikusi duzu, eta horrela erraza ikasi behar duzu. Iruditzen zaigu ere euskara oso beharrezkoa da kultura mantentzeko, eta horregatik animatzen zaituztegu euskara ikastera. Anima zaitez. Oraingoa futbol eskolakoekin elkartu gara. Orduan, konta iguzu pixka nola sortu zen eskola hau, futbol eskola? Hala, presi. Ez, 2004 urtean, hasi ginen bi taldeekin, ez? Bi taldeekin, 6 eta 7 urteko mutikoekin. Eta ja, kasik 10 urte ja dara matzagu. Honekin, eta gaur egun ja dauzkagu 11 talde. Bataz beste urtertzear edo, gutxi gora bera, 10, 11, 12 talde. Eta, orain arte, badaukagu kasi denak, gehienak Ermitaberrikoak, batzuk daude kanpokoak, edo Pareziandako, edo beste eskatasuna senior. Ia kasi guztiak dira Burlatakoak eta Ermitaberri eta eskatasuna.
Orduan, asko dituzu. Nik esango duzu zergatik sortu zen. Orduan, Dani, horremena ez. Claro, nire mutikoa denak bezaban ez duten futbola, ez? Ze aukera zegoen burlatan, burladez. Burladez, claro, euskerarik ez. Burladez, euskerarik ez. Orduan, ni Fernandoekin harremana, Toñoekin ere bai, baina batez ere Fernandoekin izketan eta hori komentatu dugu. Pues Toño eta biok askotan pentsatu dugu egitea euskaraz da egiteko futbola, ez? Talde bat, sortu talde bat, eta hori, eta ni prest nago, ni mutila erderaz ekitaldi bat, hori justo hemen sartu berria eta hori, ez duen nahi. Eta horrela hasi ginen, bildu ginen 300, eta hasi ginen nola egin, nola antolatu, eta ginen iaia ez da eskolar bezala hemen emitagarri. Eta horretzen ez, lehenengo 2 urteak zen Burlata futbol eskola, zen emitagarri futbito eskola. Beste zen bat, gero jaldatu genuen, zabaldu zen eta zen bakarrik emitagarri. Eta hasieran hasi ginen apima bezala, gu ginen apimakoa. Gero ja hortik aldendu ginen eta ginen klubi independiente bat, eta ez dugu zer ikusirik emitagarrin legaltu. Bakarrik umeak bai, Euskalduna direlako hemen Burlata eta eskolako. Hori da. Eta gaur egun hasi ginen 30 jokalarekin, bi taldeekin, zinduena Toño, eta orain 130. Jende 18 urteekin, baino handiago ja, zenean. Orduan badago ja progresioa da oso ona. Eta gure arrazoia handiena da euskararekin. Ateratzen denean ikastetxetik, aurrak hasten zaio euskaraz. Beti bere harremana gaztelaniaz. Zuen lana ere futbolaz aparte esparru bat izateko, euskararekin ibiltzeko edo. Lan aldetik ere, hasi ziren umeak, 7 urtekin, orain badute 16 urte eta hasi dira entrenatzailea bezala gure taldean ere. Orain, nolabait, biziklatzen ditugu umeak, ez? Zaiatzen ari gara hori. Orain eskola da, futbol jokalariak, entrenatzaileak ere ikasten ari. Gurekin izan dena, gurekin jarraitzen. Oso ongi segi lanean eta eskerrik asko gurekin egoteagatik bat. Oraingoan hemen Maiterekin elkartu gara, Maite ikasle ohia eta gaur egun eskolako irakasle, ezta? Eta nola gogoratzen duzu zure eskola garaia? Oso oroitzapen onak ditu, berez lehen ikastetxea txikiagoa zen ikaslei begira, gaur handiagoa, baina nire oroitzapena oso politak, lasaiak, atseginak, eta esan beharko nuke nire lagunak txikitako lagunak dira hemen eskolan ikasetako. Hemen gaude Mikerekin, eskolako langilearekin. Konta iguzu, zuk ezagututako eskolarekin, zure garaiko eskolak eta eskola honek antzekotasunik badu? Pues ez daukezen. Ni herri txiki batekoa naiz eta orduan eskola denentzat zen. Dena batean joaten ginen eta hanen zegoen ez atezain, toki bat jolasteko, ez ginen nola berezirik ere zer, ez irakurtzeko, ez kanpoan egoteko, eta ez zegoen eskolan ondoan larraine bezalakoa, ez zen eskolakoa, bai herrikoa, ez dugu zer ikusirik. Eta hemen entzuten duzu euskara edo klasean bertan gelditzen da euskara edo? Bueno, nirekin bai. Saiatu naiz hasieratik gogor egiten gaia hortaz, eta hon gutxienez etortzen dira, bat o beste beti bada harrotasunez etortzen dira gazteleraz esaten zerbait, baina bueno. Hemen gaude eskolako patioan eta oraingoan guraso batekin. Zenekien ereduak 25 urte egiten dituela aurten Burlatan? Nekien, zernetan ni Asularren aldizkarian ikuste dute, gure gurutze, portadan, ez dakit nola esaten den, horrein ikasten ari naiz euskeraz, eta horregatik nekien urte honetan ospatu aldugu urte hurrena, bai. Ez nintzen txoroitzen, horrein txegertan ez nintzen oroitzen, baina Eta zergatik aukeratu zuzu eskola publikoa, zure semearekin?
Egon zertan sistema publikari bultzada emateko eta nik uste dut kalitate galanta daukala gure sistema publiko ikasteko. Hemen harrapatu dugu beste guraso bat. Zuru altzenekien ereduak 25 urte egiten zituela Bai, banekien, zeren uste dut badogoela hortikan ere bai proiektu bat hori festejatzeko eta zeo zer entzuna neukan bai. Bazenekien. Ongi da, eta zergatik aukeratu duzu D eredua zure semeintzat? Aukeratu genuen D eredua euskara bultzatzen duelako eta publikoa zeren gauza publikoan alde geundelako. Eta hori batez ere gaur egun, gertatzen ari diren gauzekin, publikoen alde eta gauza sozialen alde uste dugu aurrera dugulako. Eta gomendatzen duzu, ezta? Bai, gomendatzen dugu, bai. Hemen dugu froga. Eskubideak